Osasun publikorako batzordearen oniritzia jaso ostean, Osasun Sistema Nazionaleko Lurralde Arteko Kontseiluak gaur onartuko du 60 eta 69 urte bitarteko pertsonei, osasun langileei eta langile soziosanitarioei koronavirusaren aurkako txertoaren errefortzu dosia ematea. Osasun Ministerioaren eta Autonomia Erkidegoen arteko gaurko bileran, COVID semaforo berria, COVID ziurtagiria, txertaketa kanpaina eta kirol ekitaldien edukierak ere izan dituzte hizketagai. Arratsalde-on guztioi, geroxeago helduko diogu berriz izurriari bitartean, gizarte arloko lerroburuekin jarraiki, Nafarroako gobernuak jakinarazi du, Elizak 2952 higiezin inmatrikulatu dituela herrialdean. Bere ganatutako ondasunen artean daude tenpluak, etxe bizitzak eta nekazaritzako lurrak. Urtetan, higiezinen agentzia baten gisara jokatu du Eliza Katolikoak Nafarroan. Hasieran uste ziren baino askoz gehiago dira hartzapezpik utzak, herrialdean bere ganatutako ondasunak otsailean Espainiako gobernua jakinarazi zuen, Elizak 1034 ondasun erregistratu zituela bere izenean, 1988 urteaz geroztik benetako kopurua, baina hori halako hiruda, inmatrikulatutako lursail eta higiezin guztiak bata bestaren ondoan jarritan, 4 milioi baino metro kuadro gehiago hartuko lituzke. Iruñeko eremu osoaren 20%, Burlatako eremua 2%, edo Sadarren tamainako 575 futbol zelaik izango luketen luze zabalera alegia. Aparte ekonomia arlora hurbilduta, ELA sindikatuak kongresu eguna du gaurkoa, 700 ordezkari baino gehiagorekin, goizeko 9:00 abiatu da ELAren 15. kongresua, azaroaren 24an eta 25an egingo da. Euskalduna Jauregian Bilbon benetan garrantzitsuak diren gauzak aktibatu lortu zaindu lelopean. Kongresuak langileak eta gizarte oso aktibatu nahi ditu, pandemiak inoiz baino nabarmenago utzi dituen gabezia eta erronkei erantzuteko. Bertan izan da Aiara de Urreta kazetaria eta alaxe jaso ditu Mitxel Akuntza idazkari nagusiaren hitzak. Egin beharreko aldaketak edo ez dira egin, edo parzialki egin dira. Eta argi dagoena da ez dagoela eraldaketarako agendarik. Ekonomia alorreko gaietan ere geroxeago sakonduko dugun bestelakoan, nazioartean begirada jarrita 5 urte dira, FARC, Kolonbiako indar armatu iraultzaileek eta gobernuak bake akordioak sinatu zituztenetik, mende erdiko gatazka amaitzeko asmoz. Halere, elkarrekin egin beharreko bideak uste baino oztopo gehiago izan ditu 5 urteotan eta paperean idatzitakoa, pisuak galduz joan da denborak aurrera egin ahala. Lehen kolpea akordioak sinatu eta hilabete gutxira jaso zuten bi aldeek. 2016 urriaren 2an egindako erreferendumean herritarren 50%, kakotxo 21ek, ezezkoa esan baitzioten. Tarte horretan egin dituzten urrats garrantzitsuenen artean daude, FARC desmilitarizatu izana, gerriari hoiek politikarako jauzia egin izana, eta justizia transnazionalerako erakundearen sorrera. Baita egia eta erreparaziorako bidea egiten hasi izana ere. Nazioartekoak ala bestelako lerroburuekin jarraituz, gurean Apaiz kartzela filma ostiralean helduko da zinema aretoetara. Francoren diktadurari aurre egin zioten hainbat abadek, giza eskubideen alde eginez eta preso sartu zituzten horregatik. Apaizentzako kartzela berezi batean, Zamorako espetxe konkordatuan egon ziren duela mende erdi, beste eliz gizon ugariren artean, Xavier Amuriza, Julen Kaltzada, Periko Solabarria eta Jon Etxabe. Horietako zenbait ara itzuli ziren duela urte gutxi batzuk, beren borondatez oraingoan Apaiz kartzela filma grabatzeko. Haien testigantzen bitartez, kontatzen du kasua Ritxi Lizartzak, Oier Arantzabalek eta David Paiaresek zuzendutako dokumentalak. Ostiralean helduko da Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetako eta hainbat herritako zinema aretoetara eta urte berriarekin Ipar Euskal Herrikoetara.
Eta eguneko lerroburuekin bukatzeko kiroletan, Lointek Gernika Bizkaiak asteazken honetan jokatuko du Larrotxe Benderen aurka Eurokopako multzoen faseko 5. jardunaldiko partida ezustekoa eman eta hurrengo fasera sailkatzeko aurrera pausoa eman nahi du Bizkaiko taldeak. 4. jardunaldian Virtus Boloniaren aurka jasotako porrotak zaildu egin zion sailkatzeko bidea Gernika Lumoko taldeari. Hala ere, bizkaitarrek euren eskuetan dute aurrera egitean. Larrotxe Bende aurkari gogorra izango da multzoko liderra baita, orain arte jokatu dituen 4 partidak irabazita. Multzoko beste partida nor baino nor gehiago arituko dira, garaipen bana, eta 3 porrot dituzten Virtus Bolonia eta Flames Karolo taldeak. Lerroburuak horrela Osasun Ministerioaren eta Autonomia Erkidegoen arteko bilerarekin hasi du gaur albistegia. Eguneko argazkian aipatutako ez gain, Eusko Jaurlaritzak COVID ziurtagiria ezarri ahal izateko lege bat eskatu dio Espainiako gobernuari. Izan ere, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak baztertu egin zuen COVID pasaportea ezartzeko eskaria. Espainiak ordea Auzitegi gorenean helegitea jartzeko erantzun dio. Gainera, gaurko bileran musukoak kalean berriro derrigorrezkoa izatea galde egingo dio Osasun Sailburuak Osasun Ministerioari. Bestalde, gure ustez, pandemiaren bilakaera eta Europan gertatzen ari denaren esperientzia kontuan hartuta, egoera hori geldiarazteko neurriak hartzea ahalbidetuko duten tresna juridikoak sortzeko eskatzen diogu Espainiako estatuko gobernuari. Eusko Jaurlaritzak behin baino gehiagotan eskatu ditu neurri horiek. Kanpoaldean maskara erabiltzeko betebeharra berreskuratzea. COVID ziurtagiriaren erabilera arautzea ekitaldi eta establezimendu zehatzetan. Era berean, Nafarroako gobernuak bere aldetik gaur egingo du COVID ziurtagiria ezartzeko eskaera Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusian. Navarra ha decidido poner en marcha el conocido pasaporte COVID en determinados espacios. Se trata de una herramienta más de cara a prevenir y controlar la expansión y el impacto asistencial del virus que se enmarca en una estrategia más amplia. Hain zuzen ere izurriaren bilakaeraz, aritu da Bartugo Maior Iker Baskeko ikertzailagakoak saioan. Maiorrek esperimentu bat egin du kalean jendea pilatzen den lekuetan koronavirusa airez kutsatzeko arriskua zenbatekoa den jakiteko. Horretarako 6 lekutan neurtu du CO2 maila. Jangela txiki eta handi batean, Bilboko metroan, autobusean, kontzertu batean eta Euskal Herria Bilduk larun batean eginiko manifestazioan. Azken honetan 18 aldiz neurtu zuen airea eta bakar batean ere, CO2ak ez zuen gainditu 650 maila. Hala, ikerlariak baztertu egiten dugu aire librean musukoa erabiltzeko beharra. Igual da, behar dalako, badator rolatu bat, hori argi dago, eta igual konsideratzen du horrekin ze oser murriztuko duela kasuen edapena. Baina azkenean arriskua da, barneko lekuetan, aireztapen nahikorik ez dagoenean, ze orduan da aerosol hauek airean mantentzen diela, eta distantzia ez da nahikoa, aerosol horiek kea bezala gera. Ez ditugu ikusten, baina kea bezala mugitzen dira leku itxietan, eta hor ziurtatu behar duguna da, hori aireztapen nahiko dagoela aerosol horiek dispersatzeko, eta hori aire librean berez gertatzen da. Orduan, distantzia mantenduta aire librean ez dago musukoa erabiltzeko inolako evidentziarik beharrezkoa denik. Bestelakoan aipatu dugu sindikatua kongresu eguna duela gaurkoa. 7 ordezkari baino gehiagorekin goizeko 9:00 abiatu da elaren 15. kongresua. Azaroaren 24an eta 25an egingo da Euskalduna Jauregian. Benetan garrantzitsuak diren gauzak aktibatu lortu zaindu lelopean. Kongresuak langileak eta gizarte oso aktibatu nahi ditu. Pandemiak inoiz baino nabarmenago utzi dituen gabezia eta erronkei erantzuteko bertan izan da Iara Deurreta. Mitzelakuntzak defendatu du greba prekarietateari aurre egiteko ezinbesteko tresna dela elako kongresuan egindako hitzaldian. Sindikatuak 15. kongresua egingo du gaur eta bihar bitartean, eta gaurko saioa Mitzelakuntza sindikatuko idazkari nagusiak elaren azken 4 urte eta erdiak laburbildu ditu. Bere hitzetan garai intentsua, atipikoa eta emankorra izan da. Pandemiak oro baldintzatu baitu.
11 gai izan ditu hizpide idazkari nagusiak, hala nola pandemia, estatu krisia, kapitalismo basatia eta prekarietatea. Gainera, laguntzak jomugan jarri ditu egungo egoera politikoa eta ekonomikoa. Eta nabarmendu duenez, ekonomikoki, sozialki eta ekologikoki jasangaitza den kapitalismoaren aurrean sindikatuak alternatiba eraiki behar du. Egin beharreko aldaketak edo ez dira egin, edo parzialki egin dira. Eta argi dagoena da ez dagoela eraldaketarako agendarik. Elak eraldaketa defendatzen du. Eraldaketa soziala, eraldaketa sozialista, feminista, ekologista eta demokratikoaren alde. Halaber, idazkari nagusiak salatu du Espainiako gobernuaren lehentasuna ez dela aldaketa egitea, eta Urkulluren eta Txibiteren gobernuek botere ekonomikoen eta patronalen proposamenei soilik so egiten dietela. Ekonomiarekin lotuta, lan kontuetan, langile bat hilda Portugaleten eraikin batetik erorita. Horrez gain, Iruñeko epaitegi batek obra bateko 4 arduradun zigortu ditu, 2019an langile baten heriotza eragin zuen istripuaren erantzule izan zirelako. Langile bat hilda bart goizean Portugaleten 5 solairuko etxe bateko teilatutik erorita, 20 metro inguruko altueratik, beharginak 45 urte zituen, eta teilatuko hodia konpontzeko lanak egiten ari zen Bravo Lanak SL enpresarentzat. Ambulantziak heldu zirenerako behargina hilik zegoen. Hala, gehiengo sindikalak ostiralean Portugaleteko San Roque plazan biltzeko eta segurtasun neurrien eskasia salatzeko deia egin die herritarrei. Era berean, Iruñeko epaitegiak etxe baten eraikuntzaren 4 arduradun zigortu ditu, lan horretan langile bat hil zelako. 2019ko urrian hil zen Felipe Manuel Santos Oliveira, 32 urtekoa, Herripa-gainako Dublin kalean eraikitzen ari ziren etxe batetik erorita. Epaiak frogatutzat jo duenez eraikuntza lanetan ez ziren segurtasun neurri guztiak bete, eta horregatik 6 hilabeteko espetxe zigorra jarri diete obraren arduradunei. Eta lan heriotzez 37 urte bete dira Pablo González Larrazabal euskalduna Ontziolako langilea hil zenetik, bihotzekoak jota Espainiako polizia langilei oldartu zitzaienean. Sortuk ekitaldi bat egin du González Larrazabal eta euskaldunako langileen borroka gomutan hartzeko, pankarta erraldoi bat eskegi dute Deustuko zubian, González hil zen lekutik oso gertu, eta euskaldunako langile ohiak eta gatazkaren lehen lerroan egon ziren emakumeak bildu ditu. Euskaldunako langileek garai hartan erabiliztuten pankarta zaharretako bat ere erakutsi dute ekitaldian. Euskal langilearen historian zehar asko izan dira langileak aurrera eraman duten borroka eredugarriak. Euskalduna horren adierazle argia da. Orain dela 37 urte, gaur bezalako egun batean Pablo González euskaldunaren borroka poliziak hil zuten. Gaur egun Tubacex eta ITPko grebalarien aurka oldartu direnekin ez dira hain desberdinak. Hala ere, ez dute lortu euskal langileriak hilkirtzea. Ez zuten lortu eta ez dute sekulan lortuko. 37 urte geroago, 80. hamarkadan errekonbertsioa bultzatu zuten kapitalaren logika berdinpean gaude gaurko langileok. Haien klase interesak gure bizitzaren gainetik jarraitzen dute jartzen. Prekarietatera, miseriara eta kasu askotan heriotzeraino bultzatuz. Eta horregaitik, euskaldunako langileek ezarri zuten bidea jarraitzeko unea dela uste dugu. Euskal Herri sozialista eta feminista lortu arte langileon borroka darrai. Gora langileon borroka! Ostera, Elkarrekin Podemos iuk eta Eusko Jaurlaritzak ez dute lortu 2022ko aurrekontuen inguruan ados jartzea, eta Miren Gorrotxategi bozeramaileak adierazi du osoko zuzenketa bat aurkeztuko dutela, gobernuak uko egin baitio, koalizioaren proposamen estrategikoez hitz egiteari Euskal Herria Bilduk berriz negoziatzen jarraitzeko saiakera berri bat egingo du. Eta hori horrela izan da, guk zuzenketa osokoa aurkeztu beharrean aurkitzen gara.
Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuetatik Espainiakoetara salto, Euskal Herria Bilduk aldeko botoa emango die bart iragarri legez Espainiako 2022ko aurrekontuei. Arnaldo Otegi Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusiak atzo jakinarazi zuen, Euskal Herria Bilduk babesa emango diela Espainiako 2022ko aurrekontuei. Mahai politikoak goizan egin zuen bileraren ostean, agerraldia egin zuten Otegik berak, eta Mertxe Aizpura Euskal Herria Bilduren Espainiako Kongresuko eledunak, eta bertan eman zuten erabakiaren berri negoziazioetan azken aste hauetan aurrerapenak izan direla adierazi zuten, eta horren bestez, baiezko botoa emango dutela tokatzen den momentuan, halaber eskertu egin zien RZ-ri eta Unidas Podemosi negoziazio esparruan egindako ahalegina. Eta aurrekontu espainoletan jasoko denez, streaming plataformetako edukien 6% gutxienez euskaraz, katalanez edo galegoz izatera behartuko dute legez. Beraz, aipatu bezala Pedro Sánchezen gobernuak dagoeneko bermatu ditu Espainiako aurrekontuentzako babesak. Euskal Herria Bilduk atzoko agerraldean jakinarazi zuenez, bestak beste ETV3 2022 amaitu baino lehen Nafarroa osoan ematearen truke babestuko ditu aurrekontuak. Ordea RZ-ek akordioa erdiesteko ikus-entzunezkoetan egin dute azpimarra ere. Madril osatzen ari den ikus-entzunezkoen lege berrian hizkuntza gutxituen aldeko neurri bat izatea bermatu dute subiranistek. Legea onartutakoan streaming plataformetako edukien 6% gutxienez euskaraz, katalanez edo galegoz egon beharko dute. Bestaldetik, Kataluniako murgiltze ereduarekin amaitu du Espainiako gorenak. Espainiako auzitegi gorenak baztertu egin du, astearte arratsaldean Generalitateak iaz aurkezturiko kasazio helegitea, eta hortaz Kataluniako ikastorduen 25% gazteleraz ematea behartu du. Ebazpenaren arabera ikasleek berehala hasi behar dute eredu berri horretan ikasten. Kataluniako hezkuntza kontseilariak eta kultura kontseilariak eman dute epaileen erabakiaren berri. Agerraldian lasaitasuna eskatu diete ikastetxeei, eta indarrean dauden programak ez aldatzeko esanez, egungo eredua mantenduko dutela. Erabakiaren erreakzioa nola ez Euskal Herria ere iritsi da, ikastolen elkarteak gaitzetsi egin du Katalunian murgiltzea kentzea, eta hizkuntza ereduak indargabetzeko eskatu du aldiz Euskalgintzaren Kontseiluaren iritsiz. Berezko hizkuntzak desagerrarazteko estrategia bat da botere judizialarena. Begirada Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hizkuntza lege berrian jarri dute bi eragileek. Hala gaiz aldatuta Tasio Arrizabalaga Egiari Zor Fundazioko kidea izan dugu gurean gaur magazinean gonbidatu nagusi gisa. Pasaden larunbateko efemeridean arreta jarriz Espainiar Estatuaren biktimez aritu da esanez, Santi Brouard eta Josu Muguruza Herri Batasunako kideak ez direla bakarrak izan entzun dezagun. Urteroko lez Bilbon, Ametzolan eta Errekalden, Josu Muguruza eta Santi Brouarden heriotzen urte hurrenak gogoratu genitun, mahai gainean jarria horixe, ez zirela bakarrak izan hori izan zen gure mezu nagusia. Izan ere sarritan estatuaren violentzia jasan duten biktimen errealitatea oso ez ezaguna da. Urte luzetan ukatu dituztelako biktima berak, urte luzetan ere estatuak baliatu ditun violentzia asko ezkutuan mantendu dialako, eta pixka bat hori da mahai gaineratu nahi izan genuna. Ostera bake bideak fase ofentsiboago bat abiatuko du urtarriaren 8an hain zuzen ere manifestazioa egingo du bake bideak Baionan. Denbora gutxi dugu Unai Jon eta Jakez gurekin lelopean. Egun horretatik aurrera fase ofentsiboagoa eta determinatuago bat abiatzeko behar aldarrikatu dute. Azken urtean euskal preso eta ieslarien auzia konpontzeko pauso esanguratsurik eman ez dela argudiatuta. Hori dela eta 2022ko lehen 6 hilabetetan dinamika mobilizatzaile berria aktibatzeko erabakia hartu dute. Salatu dute ere, beste garai bateko auziak burutzen segitzen dutela. Eta nazioartera jauzi eginda zapatistak duela 2 hilabete baino gehiago abiatu ziren Europarantz, zapatisten bizi bira dela eta.
Bidaiaren bukaeran Euskal Herrian izan dira, izan ere bidaia historikoaren helburu nagusia herri indigenen zapalkuntza eta naturgunen hondamendia ezagutaraztea izan da, baita borrokak elkarbanatzea ere. Hala, Hamaika Telebistako lantaldea lau ordezkari zapatistekin izan da, herri indigenek bizi duten egoera ezagutzeko. Zapatisten bizi bira Euskal Herritik ibili da azaroan, megaproiektuen borroka azaltzea helburu tartean Tren Maia. Para el gobierno es muy fácil arrebatarte tu lengua, tu vestimenta, porque tú no puedes denunciar y no puedes decir, no quiero ese tren, porque te preguntan o te dicen, ¿eres comunidad o eres pueblo para tú ponerte en resistencia? Entonces nosotros lo miramos porque estamos pasando esa parte de México, estamos pasando muchas cosas, son muchas empresas que nos están imponiendo. Hala, bai Askapen Nazionaleko Armada Zapatista jaio zanetik 37 urtera, bai 1984ko urtarrilaren bateko altzamendutik 27 urtera, Mexikoko herri indigenek Europa bizitatu dute. Zapatistek Europa bizitatu duten lehen aldia izan da, eta 177 lagunek osatutako ordezkaritza bat etorri da. Eta haiekin batera izan dira Batzar Nazional Indigenako kideak eta Morelos, Puebla zein Tlaxcala herrietako lurraren eta uraren defentsan fronteko kideak. Hamaika Telebistak hitz egin du ordezkariekin eta azaldu dutenez, biraren helburu nagusia borrokak elkarbanatzea da. Pues la gira en un despertar de conciencia, en hermanar las luchas. Era berean, Mexikon indigenek haien eskubideengatik borrokatzeagatik zein natura babesteagatik bizi duten zapalkuntzaren berri eman dute. Al parecer, si eres defensora o defensor de la madre tierra, llámese agua, llámese territorio, llámese bosque, eres delincuente. Herriak bakarrik salba dezakeela herria berretsi dute eta horregatik ezinbestekotzat jotzen dute kontzientziak astintzea. Entonces, para nosotros como comunidad y pueblo, siempre lo hemos dicho, ¿no? Pues no va a haber nadie que defienda al pueblo, sino que el propio pueblo. Entonces, pues hay que hacer conciencia en qué forma nos pueden ayudar, porque también sabemos que muchas empresas son de acá. Por ejemplo, las eólicas, el Danone, sabemos claramente que son de acá. Entonces, son empresas que nos están dañando allá. Izan ere, salatu dute Mexikoko komunitatea, kultura zein natura hondamendian parte hartzen duten enpresak asko eta asko europarrak direla, baina ohartarazi dute ere triskantza Europako herrialdetara zein herrietara zabaldu dela. Que lo entiendan, que no nada más somos nosotros, los de Amicingo, los de Morelos, los de México. Ya todas las selvas se están desgastando. Y no nada más en América, sino en Europa. Vemos cuántas montañas ya están en la lista de esas transnacionales. Aldarrikatu dutenez, indigenen deiadarrak mundu osora zabaldu behar dira, eta 4 haizetara barreiatu. Eta tinko eutsiko diote, bidegabekeriak ozen salatzen eta amalurra zaintzen. Siempre hemos dicho, si matan la madre tierra, pues nosotros como comunidades y pueblo pues morimos con ella, porque vivimos de la madre tierra, tenemos que cultivar y vivir de ella. Entonces, pues no nos queda de otra más que seguir luchando, seguir resistiendo y seguir haciendo denuncia, aunque también sabemos que viene una represalia, aunque también sabemos que luego te fabrican delito que uno ni comete. Cuando los pueblos se levanten, temblarán los poderosos en los 5 continentes. Y la vida no se vende, sino se ama y se defiende. Zapata vive, la lucha sigue. Eta kulturarlora iritsita aurrez izena eman beharko da Durangoko azoka bisitatzeko. Jendea txandaka sartuko da landako gunean eta izena emanda bakarrik ikusi ahalko dira Otseneko kontzertuak ere zuzenean. Koronavirusaren zabalpenak bultzatuta hartu ditu erabakiak Gerediaga elkarteak Iker Aginaga. Badu? Aldez aurretik hitzordua eskatu beharko dute herritarrek Durangoko azokara sartu ahal izateko. Hala iragarri du Gerediaga elkarteak astearte honetan, koronavirus kasuren gorakadaren ondorioz Eusko Jaurlaritzak eskatutako neurriei erantzunez. Bai, bada. Urriaren 6an aurkeztu zuen Gerediaga elkarteak Durangoko azokaren 56. edizioa, bada lelopean. Eta aurkezpenean bertan iragarri zuten unean uneko egoerara moldatuko zutela jarduna.
Hala, azken asteetako kasuen gorakadaren aurrean Eusko Jaurlaritzak kaleratutako oharren arabera zenbait neurri hartuko ditu antolakuntzak abenduaren 4tik 8 bitartean garatuko den azokan. Irakarritakoaren arabera, landako gunera sartzeko ezinbestekoa izango da aldez aurretik izena ematea. Azokaren webgunean jarriko duten erreserba sistema baten bidez. 1200 laguneko aforo muga ezarri du antolakuntzak gunean, gainera, eta ordu tardiko txandetan sartuko dira bisitariak landakora. Tarte hori amaitzerakoan ustu egingo da landako gunea hurrengo txandakoei lekua egiteko. Egunero beraz, 5 txanda egongo dira landako gunera sartzeko, goizeko 10:00 arratsaldeko 8:00 arte. Halaber, ahotseneako kontzertuak aurrez aurre ikusi ahal izateko ere lekua erreserbatu beharko dute musikazaleek. Gune guztietan derrigorrezkoa izango da musugoaren erabilera, eta bai Gerediak alkarteak baita Durangoko udalak ere, arduratsu jokatzeko deia egin diete kulturzaleei, ala Durangoko azokan bertan, nola herri osoan. Garai zailak bizi ditugu eta guztion artean konpromisoz lan egin behar dugu Durangoko azoka eta Durango guztia leku seguruak izan daitezen. Ziurtatu dute bisitarien segurtasuna bermatzea dela hartutako neurrien helburu nagusia. Bestaldetik punk mugimendua, rip taldeko lagunak eta 80ko hamarkada gogoratzeko asmoz Ezton Kamaitu hamaika ekimen antolatu ditu besteak beste, erakusketa, hitzaldiak eta zinema proiekzioak egin ditu azken asteetan. Bada jarraian ikusiko duzuena, roka eta feminismoaren bueltako mahai inguruaren aurrera pena da osorik laster izango duzu ikusgai 11.eus atarian. Y tal, y con todo lo que estaba sucediendo, las enemigas eran 4 chavalas súper jovencicas que habían hecho una canción que era Me gusta ser una zorra, y ellas en aquel momento se encontraron, primero ellas mismas lo dicen y son muy honestas y son muy bonitas diciendo, joder, es que de repente era como estás cantando, y se encontraron con una respuesta de tanto a nivel de la Audiencia Nacional secuestrando el programa, etcétera y tal, hasta lo que significaba cantar eso en público con todos los tíos machorros ahí en primera fila escupiéndoles y diciéndoles de todo, y decidieron dejarlo al poco tiempo, pero nos dejaron ese gran legado. Emakumeok edo edozein kolektibo zapalduok bizira duten jarraitzen badugu, dala borrokatu deulako. Eta borroka horretan tresna pila bat eskuratu ditugulako. Eta uste dut saiatu behar degula, bai hemen egin dezuen iniziatibarekin edo bestelako pila bate daudelako, sakonago aztertzen eta bereziki ahalduntzerako eta gugeu babesteko beharrezkoak ditugun erramienta horiek zein izan dian ez nolabait identifikatzen. Gaur egun ikusten ditugu, bai punkean, bai beste musika estilo batzutan, mutilak ikusten ditugu beste forma batzutara mugitzen. Galdera interesgarria litzateke, beraiek ez ote direnari, garai horretan beste musikoek egiten zuten berdina egiten, alegia momentuko maskulinitate hegemonikoa irudikatzen, bai? Nik faltan botatzen dudana da ironia, distantzia ironikoa, ez dago distantzia ironikorik. Gizonok oraindik ezin diogu begiratu maskulinitateari eta barre apur bat egin, oraindik guretzako delako zerbait superkutsuna, super ez dakit zer, ez? Asteazkeneko berriak ala iritsi gara albistegiaren bukaerara, ohiko moduan proposamen musikal batekin utziko zaituztegu. Jarraian Asgard taldearen Zeldatik kantuan gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.